Zer da guretzako kompetentzia digitala? Bueno, kompetentzia digitala ikasleekin derrigorrez garatu behar dugun kompetentziaetariko bat da. Legeak, hezkuntza legeak, derrigortzen gaitu kompetentzia digitala garatzera eta zentzua dauka, azken finean, gure ikasleak, gure gazteak, hezi behar ditugulako gaur eguneko mundurako eta etorkizunerako mundurako. Eta bai gaur eguna eta bai etorkizuna, entorno digitalek garrantzia izango dut, eta beraz, entorno horietan ikasleak mugitu beharko dira, era osasuntsu baten, era seguru baten, era tekniko baten, era egoki baten azken finean. Orduan, kompetentzia digitalak zentzua ematen dio arlo guzti horri. Gailu digital ezberdinen inguruan sortu den zarata dela eta zer dekogu ikastolatik esateko? Gailu digitalen inguruan sortutako zarata, batez be familien kezka bateri erantzuten dio. Azken finean ikusten dugu gazteek mobila beti eskuan daramatela eta horrek beste garai bateko gurasoak garenontzat nolabait harritzen gaitu, kezkatzen gaitu edo behintzat alertan jartzen gaitu. Nik bereiztuko nuke zer den gailu digitala lanerako, eta zer den gailu digitala aisirako. Eta hor, argi eta garbi bereizten dira, ordenagailua, iPada gailu lanerako gailu edo tresna digital bezala, eta telefono mugikorra edo bideo konsolak aisirako tresna digital bezala. Orduan, arazo horri, erronka horri edo kezka horri hobeto erantzuteko, argi dago bereiztu behar ditugula tresnak eta fokalizatu neurriak arlo batean edo bestean direnaren arabera. Eta mugikorrari dagokionez bereziki, zer egin daikegu familietatik, etxeetatik? Mugikorrari begira nik uste dut hitz klabea edo hitz gakoa dela oreka bat egon behar dela. Debekatzea mutur bat da, eta guztiz libre ustea beste mutur bat da. Orduan, familia barruan kontratu bat moduko bat egon behar da, oreka bat egon behar da, zeinetan bai gurasoak eta bai seme-alabak telefono mugikorren erabilari dagokionez era egoki baten erabiltzen duten. Oreka hori familia bakoitzak markatzen du, zeintzuk diran printzipioak, zeintzuk dira momentu egokiak, zeintzuk ez dira momentu egokiak eta zeintzuk dira mugak. Eta gero dago, koherentzia bat egon behar dela gurasoak egiten dugun telefono mugikorren erabilerarekin eta seme-alabei eskatzen dutzagun erabileraren artean. Orduan, oreka hori ezinbesteko gakoa da era osasuntsu baten eta era jasangarri baten telefono mugikorren erabilera gazteen artean sustatzeko eta errealitatea izateko.